Zu Zumarrako alkatea izango zea. Eta atzen dauzkazun lau hauei lanpostu bana eman behar diezu udaletxe. Kontra egiten badiot, eskuarekin eraso, gustoko lanean jartzen, badauzkat mila arazo, baina tratuan ona da eta, asmatuko det akaso, komertzianten ordezkaritzat jarri behar den lizaso. Tratua nolakoa den, zuke zinga horrera gutxi, baina lasai postu hori zunere eskutan utzi. Zuk badakizu tratuan beti, maisua edo nagusi, herri osoa salduko deni geure alkateta guzti. Honekin zer egingo det, denei eskeni denek nahi, gaztea izan da eta oraindik gaztea da bai, beti gaztea izango da hau, ez duelako sartu nahi, eta gazteri zinegotziona izango litzake sustrai. Nik defendatuko nuke balore aniztasuna, baina ez da egokia zinegotzian jarduna. Hori utzita sustrai florero, jarri ezazu laguna. Udaletxean beti dago bat, ezer egiten ez duna. Hau ezaltzen kazetari, fakultadetikan irten, zertan ez ote da ona, ez da erresa jakiten. Galdetzen behintzat badakieta, horri zenbat erabilpen, jarri behar detu daletxeko kale inkestak egiten. Kazetaritza aztu dut, ikasia gutxi baitzen, jarri nahi nauni galdetzen, taberatzetik ordaintzen.
Barka jendean baita ezetzak ez ditut ondo usaintzen. Ez ote dago postu txiki bat florero guztiak zaintzen. Ta hau aguazil izan zen, Tolosa izenarekin. Gainera ondo konpontzen badaki ertzainarekin. Beraz biztan da zer erabaki hartu behar den honekin. Erabaki det izendatzea municipala legazpi. Ni udaltzain nintzanean, baiarrak asta aparta, orain berriz nile gazpin, besterik enuen falta. Eta ezetza esaten badet, honek ostika da zarta, ta ostikorik ez dut hartu nahi, mendiko botak dauzkata.